Beno, hemen gaude, Idoia Fernandez eta Biok, Euskik ikaskuntzako Euskuntza Taldeko Kideak, eta gure gaurko eginkizuna izango da oso modu laburrean, flasheak, titularrak, azalduko ditugu, askoren artean osatu dugun dokumentuaren gakoak azalduz. Dokumentua eskuragarri da kasue, diapositiba pasala QR-a dituzue, amartar dietan, mesu bat jaso duzue, lotura zuzena txostenari. Atzo, beste mezu bat txostenari lotura zuzenarekin. Beraz, aukera izan duzue ondaztertzeko dokumentua, gure gehiago da aperitif. Jartzea, ez da, idoia hori izan dugu, aperitif bat eskintzea. Eta batez ere, parte hartu duzuen guztioi, modu solemne batean itzultzea jasotako guztia. Eta hori da azpimarratzea nahi duguna askoren artean jasotako haotxa da, eta aurreti dakagun erronkari heltzeko oso garrantzitsua da narratiba partekatu bat denon artean eraikitzen jutea, behar diren erantzunak denon artean bilatzeko. Tartean, kudeatu beharko direnak kudeatuz. Ez nahi sartuko ibilbidea osatzen, bakarri bai adierazi berriz ere dakan indarrau, askoren artean egindako ibilbidea dala, eta gure saiakera izan dala, eldu beharreko jomua horri heltzeko nahi dugun, desiragarria dugun, jendartea eta eskuntza eredua horrea heltzeko jarraitu beharrekoak, edo beintzat, partekatu beharrekoak, edo beintzat, bete beharreko gutxiengoa betetzea. Hor, zuen jasotzen dira. Azpimarratzearen, jasotako definizioa, bueno, Xavier Rebe bota du definizioa, guk taldean jaso duguna da, gutxienez, askoren arteko edo ikuskera desberdina biltzen duen e, definizioa. Hortan ados gaude. Ardo, adoz gaude ere zintzu diren ondorioak. Eta ondorioek ez ditugu nahi. Aurre egin behar diogu. Kausak zintzu diren ere garbi dakagu. Naizta mota desberdinetako segregazio e, ereduak egon edo motak egon, badakigu zein den gakoa. Eta diagnostikoa, bueno, gaur xa argazki zendo bat eskaini dugu ez da, baina nik bakarrik esan e, azpimarratu dela gure taldetan, argazki hau ez dela estatikoa izango, preste egon behar de, garela etengabe irakurtzen eta egokitzen, eta bidean erresistentziak eta beldurrak denon artean kudeatzeko gaitasuna eukik beharko dugula. Eta esaten dugun ez da, e, itun soziala edo behintzat gizarte moduan bete beharreko gutxien goiek denon artean ereiki behar ditugu. Benetan, desiragarria dugun jendarte hori, koesioan oinarritutako jendartea ereikitzean nahi ere baldin badugu, eta horri bidea eta erantzuna emateko eskuntza sistema ereikitzean nahi ere baldin badugu. Hor garbi dago, ez da, Osta, mm, onerrezko lanabesak zeintzu dien, giza garapen iraunkorra, giza eskubideak, eta denon artean atarabide komunak bilatu behar ditugu. Hori da azpin barratu dena. Eskuntzak bere ardura ditu, eta ez dia txikiak eskuntza ditu nardurak, baina eskuntzak bakarrik ezingo dio heldu e, gaiari. Eta bukatzeko asko dakagu ikasteko gizarte moduan, e, adostasuna josten, e, gai konplexuei, gatazkatzuei denon artean erantzuna bilatzeko, adostasun zabalak josten ikasi behar dugu, garatzeko oie garatzeko tresnak eta urrea hartzeko e, arazoi tresnak denon arten eriki behar ditugu, eta hor dakagun mm, ikaste bat, ez da, kultura arteko tasunean bizitzen ikasi behar dugu, kultura arteko tasunean ezitzen ikasi behar dugu, eta horretan, gure hizkuntza eta gure kulturari zetoki eman nola jarri ardatz, eta ze testinguru eraiki behar dugun, ze bermeekin benetan ardatz izateko testinguru komplexu honetan. Oso askargoaz. Eta garrantzitsuena denon artean identifikatu ditugun erronkak eta hoie erantzuteko proposamen aukerak. Eta horrein hitza idoiak ideari. Bueno, honezkero denok dakigu aurrean daukagun arazoa komplezua dela. Beraz, eh, konponbidea simplea ez da izango. Eh, ez bai da zabal honetan, e, eh, bost erronka e, eh, esarri bai mai gainean, eta baita hoiei e, eh, eltzeko pues, bueno, proposamen batzuk jarri dira. Lehenengoa jendearen, jendartearen implikazioarekin du ikusia. Eh, taldetan argi ikusi da, hau ez dela si, eh, eskuntza sistematik bakarrik eh, konponduko den edo bideratuko den eh, prozeso bat, baizik eta bestelako mailetan ere implikazioa behar dela agenda politikoan, komunikabidetan, horretaz ere itzegin da taldetan, udal maiako eragile desberdinetan edo udaletxeetan bertan, eta eskuntza esformalean aritzen diren eragileak ere importante direla kasu honetan. Ez? Gogoratu dezagun hau da erronka oso zabal bat, beak esan duen bezala, e, alakoak bizi izan ditugu euskalduntzearekin Euskal Herrian eta badaukagu zer ikasi gure historiatik be bai eta e, jendearen inplikazioa beti izan da agako bat eta susmoa dugu e, etorkizunean ere izango dala. Bigarren, bigarren erronka lidergo politiko partekatua esaten du esaten dute taldeek, ez? Atendu, e, ez egin da hemen, e, bueno, politikarian jardunari buruz, e, ze importantea den maia horretan, ba, e, erabakiak hartu behar dituzten politikariak, benetan, hausartak izatea, hausardia eukitea, ba, bueno, ba, euren beldurrak usatzeko, eta ezer ez egitearen inertziak ere apur bat hausteko, ez? Horretarako, zer ez, konfidantza giroa behar da, eta behar da blindajea, behar da jendearen apoioa, ez da bai eh, da sano baten baitan, baina blindaje hori beharrezkoa dugula, ez? Eh, agenda politikoan edo, lidergo politiko honetan, eh, hemen ikusi den bezala, publikotasunaren eh, definizio berria, berritua, beharrezkoa da, nik uste dut bide hori hasi e, azida laia e, urratzen, baina horrek dakarren guztia ere, goitik bera, aztertu beharko dala eta berrasmatu beharko dala, ez? Balia nola berrantolatu, baldintza berriak, e, eta plangintzak egiteko beste modu batzuk, ez? Koordinazioa handiagoarekin eta e, epe ikuspegi, e, e, ertain luzeko ikuspegi batekin. Hirugarren erronka, e, maila politikotik, eskuntza sistemara geisten da, kultura arteko kontzeptuarekin labur dugu. Alegia, eh, el klase politikoari baldin badago kio egin batean, E, eh, publikotasunaren definizioaren ardura, eskuntza poli, e, eh, kultura artekotasunaren definizioa, kontzeptualizazioa eta kudeak eta bat proposatzea. Ez? Horretan, e, eh, zer ez, pentsau behar da e, euskeraren papera zein den, nola harreman du behar ditugu kultur eta hezkuntza desberdinak e, e, gure sisteman, eta e, nola bait nola irudikatzen dugu gutxienez etorkizuneko euskaldun hori, ikasle euskaldun hori nolakoa den eta norako bidean e, ipiniko dugun. E, maila horretan zer esanik ez, eta hitz egin da honetaz e, jadanik, importantea da ikastetxe bakoitzaren autonomia berritu hori berpentsatzea, e, nola sortu e, ikastetxe eta udalerri bakoitzetik e, e proiektu sendoak errealitate urbilari erantzuten diotenak, eta horretarako noski behar ditugu gauza ezberdinak, behar ditugu tresna juridiko eta konemoikoak adibidez zuzendaritza taldeen eskuetan, behar da babes politiko, eh, politikoa eta soziala, behar dira hainba gauza, baina uste dugu eh, ideia honetan asko pentsatu behar dala eta asko sakondu behar dugula. Honetan ere eh, esan da, eh, ba, eh, unibertsitateen, E, ekarpena importante izan daitele, daitekela batez ere e, emoteko apoioa ba, behar diren plangintzak eta evaluazio guzti horiek aurrera eramateko. Laugarrena formakuntzarekin du zer ikusia. Gaur egun e, kolektibo ezberdinetan dauzkagun lanabezekin ezin ez izango diogu honi aurregin. E, behar ditugu e, irakasleen eginkizuna berdefinitu. Behar dugu agian ba, perfil profesional berrien E, definizioa, zerenari bagara e, hau bultzatzen ari garela udalerritik eta maia desberdinetatik, ba, behar dira pertsonak hori egiteko e, formatuta daudenak. Behar dira e, irakasle talde egonkorrak, noski, ezin izango genuke honi eutzi, ba, daukagun egoera gizabalia e, o sea, e, bide mugikortasun mugi etengabe honetan. Behar dugu prestigioa Eta behar dugu, zer ez, eta bueltatzen naiz eh, unibertsitatera, behar dugu azierako eh, prestakuntza berrikusi, ber, berrasmatu eta eh, nolabait eh, zehaztea. Azkenik, tokian tokiko gobernantza partekatua. Eusko ikaskuntzaren haotzatik eh, eh, ari garen einean, eh, eh, ba, zer esanik ez, importantea da, eh, azpimarratzea, erronka honi e, guztion artean eta eragile eta eragiletza maila desberdinetatik e, aritu behar dugula. E, estrategiak partekatu behar dira eta batez ere bueno, ba, e, barneratu behar dugu zehazki, ba, aurrean dugun erronka oso importantea dala eta eta hala bizi behar dugula. hori da. Eskerrik asko.